potablea hartuta onginen mendira Badeleko lan batzutan iaize freskoaren bila Teniseko zapata beltza, bixera txuria Krema berrogeita mareta, Virginian argazkia Sukentadorian Ezkerrean marratxuri gorri, eskuinen ekisa Besanien itxoiteko egin behar Señorita bat akelarre batian abestiarekin, Koban taldearen abesti zoragarri honekin ematen diogu hasiera gure sorginak tarte berezi honi. Atzo inauguratu zen Tolosan, sorginak izenpean, sorgin ehizari buruzko disiplina anitzeko erakusketa. 3. geldialdia du erakusketa ibiltari honek, ze horretik Donostian eta Durangon izan dute ikusgai. Atzean, estatu guztiko 51 emakume artista daude, gai honen inguruko erantzun artistiko bat ematen, Empoderarte elkartearen proposamenari erantzunez. Empoderarte zer da, emakume artisten nazioarteko elkartea, emakumeen problematikaren eta horrek gizartean dituen implikazioekin lotutako gai buruz hausnartzen duena, bere erakusketa guztietan. Beraien helburu nagusiak zeintzuk dira, emakume artistak ezagutaraztea, gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna bilatzea eta indarkeria matxistaren aurka borrokatzea ere. Sorgin ehiza entzuna dugu sarri, baina orduan pasazena ere naturalizatu egin dugula, esan genezake, mitifikatu ere, akaso. Gizarte bezala behar bezalako tamaina eta ardura hartu ez dugularik. Europak 15. mendetik 18. mendera bitartean, aldaketa politiko eta sozial sakonak izan zituen. Estatuen eratzea, lurrez jabetzea eta jabetza pribatua sortzea, nekazarien matxinadak, erlijio gerrak, krispazio handiko testu inguru hartan emakumeek jazarpena pairatu zuten eta sorginkeriaz, magia beltzaz eta deabruak hartuta egoteaz salatuak izan ziren. Arguzia beldurrezko giroa sortu zuen. Oro har, salaketa jasan zuten emakumeak sendatzaile, emagin edo aztiak ziren, edo lurren ezagutza zutenak. Emakume haietako asko bakarrik zeuden ere, alargunak izan zitekeen, gizonik gabekoak ezagunak izaten ziren ere, menderakaitzak eta errebeldeak. Akusazioak interes pertsonaletik egiten ziren eta eldarnio kolektibora gehitzen ziren. Kalkuluen arabera, 250.000 emakume inguru akusatu dituzten sorginkeriaz. 250.000. Eta guztiak errez bazituzten ere, gehienak irainak eta torturak jasatzen dituzten. Ez zegoen emakumerik salbu, pagaburu izan ziren eta gainerako herritarrentzat gerta zitekeenaren erakusle gainera. Bestalde, garai huraxe izan zen kapitalismoaren ernamuina, eta ez kasualitatez. Lurrak eta etxeak kentzen zizkieten, haien ezagutza nitxoekin eta bizirauteko moduekin, esan bezala sendalariak eta emaginak zirelako, gelditu nahi bazuten edo besterik gabe elite boteredunaren beharrei erantzuten ez zietelako hiltzen zituzten. Izan ere, metodo antikontzeptiboei edo abortui buruzko aholkuak ematen zituztelako. Eta ondorioz, emakumei beren gorputzen kontrola izaten laguntzen zieten. Arriskuan jartzen zituzten kapitalismo patriarkalaren interesak beraz. Guzti honen inguruan arituko gara, erakusketako komisarioetako batekin, izatez Iruñarra dena, eta horren bizitzen Tolosan dagoena. Bera Miren Atxaga dugu. Arte plastikoak izan dira bere bizitzaren eragile, gaztetatik marrazkilaritza artistikoarekin, margolaritzarekin, buztigintzarekin ere aritu da. Marrazkilaritza artistikoa eta margolaritza Iruñeko arte eskolan ikasi zituen eta bertan arte aplikatuetan, buzigintzan, hain zuzen ere, graduatu zen 70. hamarkadan. 80. hamarkadan grabatu gintza eta argazkilaritza ere ikasi zituen kasken. Jendeko arte ederren akademian, Flandrian. Miren, lehenik eta behin, arratsaldeon, plazerra da zuen edukitzea. Kaixo. Eta hasiko gara agian zure obraz hitz egiten, zure kasuan zer aukeratu duzu eta nola espresatu edo nola burutu dezu suaren elikagai jakintxoa titulupean duen edo titulua duen zure obra. Nire lantxo hori da 3 argazki dira, serie bat da, eta orduan oso esplizitoa da.
oso esplizitoa, pixka batzu komentatu duzun bezala, duela mende batzuk, 15-16 mendetik 18 mendera, emakume askok eta askok ze pairatu duten. Lehendabiziko argazkian agertzen dira esku batzuk, emakume baten eskuak, eta aingeru loreak, kalendulak, dauzka. Eta horrekin adierazi nahi dut, garai hartako emakumeak sorgin izenaz ezagutzen direnak, omen ziren emakume batzuk naturarekin lotura handia zeukatenak, ezagutza handia landari buruz, belarrak eta senda belarrak, ze azken finean garai hartan jende xumearen osasuna haien esku zegoen. Horiek bai ziren, bertako mediku, sasi mediku, eta emagin, eta horrelakoak, ez? Gero bigarren argazkian agertzen da atxiloketa momentua, eta da oso argazki espresionista egia esan, pertsona berberaren eskuak, hola soka batekin lotuta, eta hirugarren argazkian agertzen dira esku berberak, baina sutan erretzen. Hori baitzen asko eta askoren patua. Bai, eta esaten da gainera erretzen zituztela hilerrietan lurperatuak izan izateko, hau da, espiritualki ere bai, akatzeko. Bazuen sadismo, itzela guzti honek. Ze asko eta asko hilda zuden lehendik torturapean. Eta hoien irudiak eta ezurrak eta adibidez Logroñoko prozesu ospetsu horretan, 1610, hor, ez dakit 11 sutara kondenatu zituzten, eta hoitatik 5 lehenago hil zituzten torturapean. Eta hoien ezurrak eta irudia erre egin zuten. Badagoela ez, behar bat, gizarteratze behar bat, nun emakumea, seinalatua izan behartzen behin eta berriz. Zergatik Euskal emakume askok ez jazarpena pairatu zuten, beste toki batzuetan ere eman zen, baina ze faktore eman ziren garaiaietan Euskal Herrian bereziki sorgin eiza hain bortitza izateko eta hain ezaguna izateko era berean? Garbi dago. Ze alde batetik, Euskal Herria oso herri txikia da, Pirineo inguruan kokatua, eta justo garai hartan sortu ziren bi potentzia. Bi potentzia elkartu zien botere erlijiosoa eta botere politikoa. Orduan, arriskua. Hegoaldetik Gaztela izan zen, botere politiko eta erlijiosoa batuta, eta iparraldetik gero Frantzia izango zena. Orduan, bi botere hoiek, bi potentzia hoiek, dira potentzia hegemonikoak, zabaltzaileak eta berdinzaleak. Hori ere importantea da. Hoiek, eskultura batek ez da besteak, diferentea garenok zituzten onartzen eta gaur egun ere ez, ikusi besterik ez dago. Eta orduan, ze gertatzen da? Alde batetik Europan zuko ondo esplikatu duzun bezala, bazegoen sorginen inguruko bildur hori. Eta gero bestaldetik oso garbi dago kultura bat suntsitu nahi duzunean emakumeak zigortu egiten direla. Emakumea baita hizkuntza, ohitura, kulturaren transmisorea. Eta orduan, behin, emakumea zigortu, hori suntsitzen baldin baduzu, ez dago transmisiorik, akabo, agur, bai? Beraz, hizkuntza ere, jartzen zituzten gaina oso gaur egunez, parrarazitaen egiten digutena, parrarazi hau da distantzitik ikusita jakina, ze aitzaki jartzen zituzten adibidez, sorginkeria leporatzeko. Hori badakizkizuzu batzuk, eta benetan direla gaur egun, atentzioa ditzen digu, hain surrealista iruditzen zaigun gauza bat gaur egun, akaso hemendik 200 urtetara gaur egun egiten oraindik, pairatzen dugun indarkeria hori ere surrealista izango da etorkizunean. Horrek hildo luzea dauka, alde batetik, niri ezait buruan sartzen, adibidez, pensatzen duzu, holokausto, bai? Hori izan zen, izugarria. Imaginatzen duzu orain souvenir denda batean judutarrak jartzea modu erridikulo batean, bere sudurra handiekin, ez dakizera uta beste. Hori ez genuke onartuko. O esklabutzaren kasuan, esklabuk, ez?
Baina, sorginen kasuan, bai, hor dauzkagu, emakume itxusiak, zarrak, garitxuz beteak, holako hilekin, erratz gainean. Eta ez da zer gertatzen. Erromantizatu da, ez? Bai. Mitifikatu dugu irudi hori, eta agian akaso aratago joan gabe, ez? Gelditu gara, ez? Sorginak, ze gauza ederra, bai, sortzen zuten, eta sistemaren kontra joaten ziren, baino askoz ere sakonago da, ez da, sistemak berak ez suntxitu zituen, sistema bera nahizuelako boteretsuagoa izan, ez? Kapitalismoaren sorkuntza horretan geunden. Ze interes zeuden horratzean besteak beste? Bira, eske lehen komentatu didazu eta ze sorgin seinale topatzen ziren, eta hori hildotik dator, justo 17. mendearen hasieran, bai, Lapurdilla Frantzia zen, bai? Eta orduan, Lapurdin gertatzen zena gauza bitxia, bere gizartea oso feminizatua zelako. Alde batetik, gizonak itsason egoten ziren, eta lehorrean emazteak, emakumeak, bai? Orduan, Lapurdiko emakumek zeuzkaten normalean, garai hartan, Europa guztian, emakumek ez zeuzkaten botereak, adibidez. Negozioak egiteko, sinatzeko, salerosketak egiteko, klaro, ez dagoen gizonik eta emakumeak zuden hor, eta emakumeak egiten zuten, jauta jabezien. Gero bestaldetik, Frantzia osoa zen feudala. Baina Lapurdi ez, Lapurdin bazeuden ustaritzeko gorteak, eta hor ordezkapen bat zegoen, berez herritarrena. Etxeko nagusien bitartez. Herri bakoitzak, etxe bakoitzen nagusik, ordezkapen sistema bat zukaten, eta han horiek zukaten batez ere boterea. Orduan, bazeuden bi jautxo txiki, eta orduan, karo, amorratuta zuten, esaten zuten, Frantzia guztian, hemen, jainkoa bezala biziko ginen, baina Lapurdin egon behar zien gorte horien esanetara. Eta orduan, bata bestearekin ondo gelditu ziren, eta azkenian bordelera deitu zuten, eta bidali zuten Pierre Lancret inquisidore ospetsua. Tipoa zer zen, tipoa magistratua zen, jesuitekin ikasia, eta bar. Eta orduan, tipoa Lancret zen euskalfobo bat, akonplejatua gainera. Hori denak, Gauza hauek egiten dituztenak, denak oso akonplejatuk die. Zalantzi gabe. Orduan, zen misoginoa, euskalfoboa, bere aitona amonak. Pakosoa zeukan, Bai, a ber, horrelako zerbait egiten duenak. Batak besteak hartzen du, ez? Hori da, pakete osoa. Miren, begira dauko zaudela oraintxe, urbildu pixka bat mikrofona mesedez. Gehiago, urruntxa martza du eta... Hola. Hobeto. Orduan, gizon hau bidali zuten, eta karo, alde batetik, berak, bere euskal odola esan dezagutzen bere amatxi, bere amona euskalduna zen, ez? Eta, euskal abizen ez dukaten, baina aldatu egin zuten, Lancret da frantsesa, beraiek hartutakoa. Karo, euskaldun odol hori zen, arribeltz bat, bere kurrikulu frantses peto horretan. Orduan, karo, sartu zen, sekulako egurra ematera, gero, misoginoa zenez, bestean beste. Bai, eta bere konplejoak zirela, hasi zen, Andreak ikertzen, ea senarrarekiko fidelgarritasuna zeukaten, edo promiskoak ziren, edo apaizekin auta beste, hortik hasi, eta orduan, hasi zen, seinaleak lehen galdetu idazula. Berarentzako, latina ezen, beste dozen hizkuntza zen diabroaren hizkuntza. Bai, orduan, denak euskaldunak ziren, denak diabroaren hizkuntza hitz egiten zuten. Gero, emakumek zukaten botere horrengatik oso emakume arroak ziren. Aldunduak, Claro, baina hori zen diabroak emandako arrokeria. Gero, diabroaren gurutzea. Lauburua oso errotuta dago, gaur egun eta ikusten duzue hor etxetan eta horrela, tailatan lauburua zegoen, eta apainduratan ere bai, jantzietan eta horrela. Hori zen, diabroaren gurutzea. Gero, sagarra,
gure kulturan oso errotuta dago, bai jateko eta bai edateko. Eta orduan, claro, hori zen, fruto de bekatuaren erabilpena, ez? Gero, garai hartan ja sexua tabu bazen, eta bakizu zen olako kapelak eramaten zituzten ez, zakil kapelak esaten dena, osea, ezkongabeak zakilatente, eta ezkontuak ja pixka teroria. Gero horren inguruan gainera hitz egingo dugu, hemen diseinatzaile bat dugu, Amarenak firmaren atzean dagoen Oiane Pardo, eta horren inguruko baita, bai, bueno, proiektu berri bat du. Baina bai, hoiek ere ez, sexuaren espresio buru Orduan, zuten. hori ere, diabroarena, eta gero, karo, parranda egiten zituzten, bilerak, eta lehengo ritual zaharrekin ere lotura handia zegoen. Osea, hori denok badakigu, kristautasunak ere ritual zaharrak hartu zituela, San Juan Zua, edo Gabonak, edo... Bai, asko bere ganatu zituen, ez? da, Gero izenak aldatu eta... Claro. Baina, bueno, 12. mende arte horrela, pues, ez zegoen hori persegituta, baina gero ja hasi zien. Eta orduan, claro, emakume hauek askotan parte hartzen zuten, Lapurdi aldean, Lapurdi eta, bueno, Hondarribi eta parte hortan, ohitura omen zegoen, ilargi betean, bainu bat hartzea, Larrugorritan. Eta orduan, claro, zein okurritzen zaio. Ez que dena dauka horrek, Claro. Azkenean, nei ez atentzio deitzen dit asko, ze lotxagabe ziren aitzakiak aurkitzeko garaian, bai. ez? Ja, bueno, Esan nahi dut, gaur egun, hori galdetu behar nizun, gaur egun ez gaude urruti. Zer iruditzen zaizu, irudimen kolektiboan zer gelditu da, edo zer dugu gaur egun oraindik, gurean, egunerokoan, gero ni horri ere eutxiko diot, sorgin eizari dagokionez. Hada, ze elikatzen dute gaur egun ditugun sinismenak orduko egungo emakumei dagokienez? Sinismenak ez dakit, baina praktikak bai. Ikusi besterik ez dago, zuk salatzen baldin baduzu eraso bat, azkenean, zu zara, epaitegitan eta fokoa zu begira la manada eta horrekin zegartatu den. Azkenean, fokoa zein zen, neska, jolgorioa zegoen, ez dakiz zer. Osea, eta hori bezala, bueno, pues, bestein bat gauzetan, gero ja, segun ze zerbitzu sartzen ziren, eta ja, diputaziokotek eta familiak, eta ez dakiz zer, azken finean da, gizonaren eskubideak mantentzeko, punto. Bueno, nik ere erakusketan parte hartzen dut, ikusentzunezko batekin. Ikusi genuena gainera. Erakusketatzo ikusi genuen, Goiurita biok, Maitenak noski, esan genuen, hombre, Maitena hor dago, Miren hor dago, bueno. Eta ze artista talde buska, han elkartu zen, haze sorgin taldea. Komentatzen genuen atzo, hau gu garai hartakoak izango bagina, gu ginen, baita... Zuek erreta. Bai. Aspalditik gainea, oso aspalditik. Bai, eta adibidez, bakoitzak ez, esan bezala, ikuspuntu batetik egiten dugu, egia da aman komunean gauza berdinak ditugula. Eta oso politia da ikustea nola artista bakoitzak irudikatu duen sorgine izau, bakoitzak bere erara, bakoitzak bere teknikak erabiliz, eta hori da oso politia da. Teknikarena baita politia da, eh? Eta azalpenak, ez atzo bazen oso bisita berezian, un artista bakoitzak azaltzen zigun, ez? Ze inspiraziotik, ze sortu nahirik, eta nola. Eta teknikoki ere bilaketa hortan, bazegoen obraren esanaiarekin lotura kasu batzutan, eta hori eroso goza ederra zen. Eta dena ikusi genuen argazkiak, eskulturak... Denetarik, eta bideo instalakuntzak. Bai, nire kasuan baita bideo instalakuntza bada, orain ikusiko dezuena fondoan. Eta bueno, aktorea eta kazetari izanik esan nire esparrutik, ez? Bilatuko da zerbait. Ez da lehenbiziko aldia, ni naiz adibidez ez naiz enpoderarteko parte, naiz artista gonbidatua, hori ere oso gauza ederra da, egiten duena enpoderarte, haratan ora joten den, beti ere beste artista batzuk gonbidatzen ditu, eta bueno, babesa ematen die, ez? Eta oso gauza ederra da, ze bueno, hori talde lan garrantzitsu bat ematen da, eta beti ere iriki egiten da, ez? Beste begirada batzuetara. Zuek adiez ikusten duzuen bideo hori, murmur izena jarri nion, ikusiko duzue bertan indarkeria matxista, ikusiko duzue prostituzioa, ikusiko duzue
emakumeen trafikoa, salerosketa, ikusiko duzue Hondarribiko alardea, azkenean, ez? Kasu eta ezaugarri berdinak dituzten gaur egungo gertakariak direlako. Nola unibertsitatean ere, 154 izanik, beti ere segun ze arloetan ez gaude hain representatuta. Nola diez ipuinetan, Disney bezalako ipuin, ez? Moderno hauetan ere oraindik esaten diren horrelako gauzak, ez? Hauekin ez liatu ze hauek oso kontuz, ez? Beti ere emakumea gaiztoa da. Nola adingabeko askok behartuta izaten dira ezkontzera ere, beraiekin, hori azkenen trafikoa ere badalalko, kasunetan mamomi dugu 14 urtekin. Eta horrelako esenplu asko daude. Baina batez ere, nik jarri nahi nun agerian zan, nola kapitalismoari ze ondo etortzen zaion emakumearen esplotazioa, emakumearen esklabutza. Hori askotan ez da horrela hain gordin esaten, ez? Gelditzen gara beste historia batzuetan, baina zenbakietara begiratzen badugu, adibidez, eta berandugo ikusiko dituzue zenbaki horiek ere pantaila aurrean, adibidez, UGTek bideratutako estudio batek esaten du Estatu Espainolak urteko 55.000 milioi euro aurrezten dituela, 55.000 euro aurrezten dituela, bi aldiz esaten dut. 1.000 milioi, 55.000 milioi. 55.000 milioi euro aurrezten dituela. Emakumen soldata arrakala dela medio, eta beraien, edo gure, hobeto esan da, pentsioak eta langabezia ordaindu gabe gelditzen direlako. Asko kotizatu ere egiten ez dutelako, baina lan egin bai, ezkutuko ekonomiaren protagonistak izanik askotan eta zaintza lanetan murgildutako ofizioak izaten direlarik. Bestalde, prostituzioari eta dagokionez, eguneko Estatu Espainolean 5 eta 8 milioi euro irabazten dira emakumeen gorputzen salerosketan. Hau da, hauek zifrak dira. Honekin zer esan nahi dugu? Hau ez dela askok oraindik, ez? Esaten digute oso kuriosoa da, ez? Nola emakumeak pairatzen dugun indarkeria guzti hau hain agerikoa izanik, nola izan diteke oraindik gure hitza, ez, zalantzan jartzea. Hau da, datuak hor daude. Orduan nire intentzioa zen bideo honen bitartez, jendeari pentsaraztea, nola relato horiek, murmur horiek, hasten direlako beti ere de, bai, kontuz horrekin, badakizu nolakoa dan. Emakumea gure artean ez oso gaizki ematen gea. Ez dago ez erokerragorik, emakume baltzur bat, baino. Horrelako gauza gaur egun oraindik erabiltzen ditugunak. Eta akaso oso gorpuztuta ditugunak, eta azkenean konstiente gauzak horiek, batzen badituzu azkenean sute hori, ez? Sute hori sortzen dute. Eta erreak izaten gara. Erreak izaten gara ez dugunean besteen aurrean ez garen hori izan nahi. Akaso erantzun egiten dugunean, ez? Eta ez dugunean burua geisten. Akaso segurak sentitzen geranean gure buruarekin ere, hori ez dago ondo ikusia, ez? Nahi dugunean, gure lanpostuetan ere, haratago joan. Hori ez da ondo ikusia. Hau da, gauza pilo bat daude, nun zaintza ez bada, besteen ganako zaintza, ez bada, gure tokirik ez dagoela gizarte honetan, ez? Gogorazten diguten gauza asko. Bideoaina adibidez orain ikusten ari zarete da, laburmetrai bat, hor dago emakume bat, ama eta umea, aita, tratu txarrak emateizkio emazteari, eta erabiltzen du gerrikoa. Eta gerrikoa izkutatu dukidu, ez, urazpian emakumeak. Eta dago momentu batean, nun ama, semea elkar begiratzen dute, eta semeak lagundu egiten dio amari. Ze aita dabil gerrikoaren bila. Hori da, berriz ere, egurtzeko ama. Orduan, horrelako sekuentzia batek zer esaten digu besteak beste, umeak ere hor daudela. Umeak invisibleak direla. Askotan emakumeen kontrako, irrintzia sartu harra neuken. Emakumeen kontrako indarkeria oso naturalizatuta daukagu oraindik. Biktimak beste batzuk izan balira, esaten dizuet nik gaur egun ez liratekela hainbeste
eraildako egongo, emakume eraildako egongo. Eta tratu txarra COVID-aren horrelako egoera batean, aztuta ditugu. Baina emakume horiek oraindik egoera arriskutsuago batean daude. Eta hau ez da urrutian pasatzen den zerbait. Hau da, gure etxeetan pasatzen den zerbait. Aldamenean pasatzen den zerbait. Beraz, emakundek adibidez, atera berri du kanpaina bat oso interesgarria nun azaltzen den, ez zaitez publikoa izan. Hau da, egintzazu zerbait. Hau denon ardura da. Hau ez da emakumeen gauza bat. Hau ez da bihar 25 delako emakumeak bakarrik azaldu behar dugula. Zer eta gizonengandik jasandako indarkeria, milaka urtetan indarkeria jasanda gero. Osea, hau ezin da horrela jarraitu. Orduan, artea erabiltzen dugu, sortzailea dalako, ez da? Eraldatzeko aukera zabala ematen digulako, interpretazioetara eramaten digulako, baino muinean, nik uste dut, ez da miren, denok ados gaudela, zer gertatzen ari den, eta kontrako esaten duenak, edo zer egiten ez duenak, garbi dago, bestearen alde dagoela. Beraz, ez bazara esaten den bezala, ez? Soluzioaren parte, arazoaren parte zara. Eta hau denon gauza da zalantzik gabe. Bai, orain emakunderen kanpaina horretan, zerbait esaten du, ikusten ez baduzu da begiratzen ez duzulako, edo horrelako zerbait. Hori da. Osea, esan ez, agerian dago. Bai, eta ordutik etortzen direnez, sorgin izan aurretik ere bazegoen alakorik, ez da sorgin izan sortu, ez da? Patriarkado baditxu ja bere 8.000 urte zoriontsu, ez? Eta ideologi bat da, eta ideologi perfektua dela esango nuke, horretan bai zoriondu behar dudala, ni pertsonaleki patriarkatoa, ze oso ondo lotuta dago. Nun, biktimak ere, errudunak izatera pasatzen gean. Beraz, horixe ez, badagola zer egina, eta zorionez, inigo bezalako gizon asko baditugu ere, behar bezalako badienak, eta ez bestelakoak. Ni nago hemen lora jasotzeko, Esan duzunaren hildotik, nik gehien amorratzen hauena da, gure instituzioetan ere, horrelako ideologia oso errotuta dagoela. Hor, bada, Maitena, lehen aipatu duzu, Silvia Federici handia, saiontan askotan aipatu izan dugu, batez ere kanpotiarrak gure lankideak oso Federici zaleak direlako eta ondorioz gu ere, baina ze ondo azaltzen duen nola eta sorginen garai hauekin ere ja lotuta dagoen protokapitalismoa, ez da? Federiciren begira da hor oso esanguratsua dela, oso argigarria dela. Hortek hasi ginen, ez? Teoria horri eutxita, ez? Beak esaten baitzuen, Kaliban eta Sorgina bere liburuan, ez? Sorgina iza emakumea ugalketa lanera mugatzen zuen, lanaren banaketa sexual berri baten garapenarekin lotuta dagoelarik. Zehazki, feudalismoa amaitu eta lan merkatu handitzen eskatzen den kapitalismoaren astapenekin. Zer pasatzen zen, besteak beste, sasi medikuak, ez, baginela garai horretan, eta konturatzen direnean, mediku izateak estatusa ekar dezakela eta diru ekar dezakela egiten dute gizonak. Kendu neskak ze bagoatz gu, ze diru hartzeko eta estatua ez eukitzeko gu gaude. Orduan badaude, botere gerra guda bat da, tamalez, eta ez emakume gizon ez botere guda bat, beraz, izan gaitezen konstiente eta batez ere heziketa txiki-txikitatik ere ez umeak ondo hasi ditzagun. Norbaitek pentsatuko dut tipiko egia zela, baina gaurko gaiarekin abestio jartzere beharrezkoa zen. Ederra da. Ederra da oso, Ederra da. Beno, erakusketa horren ezaugarri heldu beharko diogu agurtzeko Maitena, aipatzen ari gara, aipatu ari gara, atzo izan ginela, bertan artista pila. Eta jendeak esango du baina noiz zer. Ez da zer pasatzen. Streaming bitartez jarraitzen gaituztenek ikusten dituzte, atzoko hainbat irudi, bertan bildu ziren pertsona eta obrenak, baina han jende gutxi zegoen, abia puntu petit komite bat izan zen. Baina dira egun asko aurretik eta... Printzipioz, azaroaren atzotik, hau da, azaroaren 23 urtarrilaren 9 arte izango duzu ikusgai, Aranburu jauregian, baino kontuz, igual urtarrilaren 9 arte ez, gehiago luzatuko da.
Hala eta guztiz ere, asteartetik larun bata bitarte horretan, arratsaldeko 5:00 8:00 bitarte horretan, joan zaitezkete bisita egitera. Ez da egite esan duzu, Aranburu Jauregian Tolosan. Bai, esan Aranburu duzu. Jauregian Tolosan esan duzu. Bai, ez zait Tolosa... Tolosa ez dut esan, hasieran ezta? esan dut. Baina hasieran azaldu du, Hasieran. Tolosa Ja, baina orain gogorazpena egiten ari garela, hombre. Ondo. Tolosako Aranburu Jauregian, gaina eskertuta gaude baita, Tolosako udaletxeari potente hartu gaituztelako ere, eta gaur gauzatxo bat, zun bitartez, nork ez du sorginengan sinisten hitzaldia emango du Pilar Kareagak. Bai, eta ez galdu aukera baduzu ez, hori zun bitartez izango da, zuek sartu berdintasunen ez da, nik uste dut Tolosako udaletxeak zerbait jarri duela. Eta hor daukazue, beraz, bada benetan hausnartzea joateko toki bat. Eta zuei adibidez zer sensazio gelditu zitzaizuen, zuek bertan egon zeatela ni azkenen naiz objektibata. Sentsazioa, jakin Bai. nahi duzu, berriz jun berdetela. Bai. Hori gauza hona da. Berriz jun berdetela, denbora gehiagorekin, Mhm. artista bakoitzaren lana ondo aztertzea, irakurtzea eta ikustea, eta nire sentsazioak, ulertuta baita jabetzea pixkat. Oso polita izan zen, eta lehen esan duten, bezala asko gustatu zitzaiten nola artista bakoitzak bere erara ulertzen duen gai hau, eta nola azkenen berdina salatuz, baina bakoitzak erabatera, nola sortu dan horre elkarlan bat oso polita. Ze ondo pozten ez zuri ino gauza bera. Nik uste dut goiorik esan duenarekin Bai, nahikoa eta ezta? sobran badela. Bai, jende asko esan zigun, bueltatuko Matiztxo bat gehituko nuki inkluso. Iruditzen zait, obrek artelanek ematen dutela aukera norbera sutan sentitzeko. Eta ikaragarri iruditu zitzaidan gaitasun hori. Beraz, nik uste joan, alba da bakarrik, Bai. eta murgildu artista guzti horien zu hortan, ze badu la esperientzia ura nolabait sufritzeko edo bizi berritzeko edo aukera, ez? Eta apuntatu izenak, eta gero bilatu artista hori buruz, informazio gehiago, lan gehiago, ze hortarako ere balio du erakusketa honek, emakume artistei estenatokia. Bai, behar zabaltzeko. bezalako tokia emateko, alegia, artean ere, historian eta beste gauza askoetan bezala, emakumeak hor egon garela, hor jarraitzen dugula, eta jarraituko dugula. Nik apuntatu Eta nituen- orduan eta gehiago. Nik apuntatu nituen izen batzuk, eta agian jugo naiz gau batean Aranburu Jauregia artelan batzuk lapurtzea, Pasatzen bada, badakigu zein izan. Atzo artista batek esan zizun eskaini zerbait trukean eta Egia hitz da. egingo dugu. Pentsatu behar dut Oraindik oraindik. pentsatzen ari gara ze eskain dezakegun trukean. Baina aurkituko dugu eta tartean, Miren Atxaga bezalako artistak badira eta eskerrak eman bardezkigu agurtu aurretik gaur bigarren kafean gurekin izan zarelako Miren. Joan da ondo esposizio hori, goza dezazuela eta batez ere lor dezala bere oinarrezko helburua, ez? Estetikatik arago baiti joa. Vale, eskerrik asko zuei, gonbidatzagatik. Plazerra beti. Nahi duzun arte. Vale.